Arratsaldeko 6:44 ostegunez ari gara grabatzen, baina zuek gaur ostiralez ari zarete hau ikusten, eta gaur emango zaio hasiera binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 12. jardunaldiari. Gogora ezagun norgehiagokekin eta pronostikoekin sartu aurretik nola dagoen txapelketa garai honetan. Laso eta Albisu dira sailkapenaren gorenean 10 punturekin, 7 dituzte bigarren postuan Elordik eta Zabaletak, 3. Larrazabal eta Mariezkurrena 6rekin, 4. 6rekin baita ere Zabala eta Martija, 5. 5 punturekin Jaka eta Iztueta, 6. eta 7. Urrenez urren 4 punturekin Altuna eta Ezkurdia eta Artola eta Imaz, eta 8. 2 puntu besterik ez Peio Etxeberriak eta Rezustak. Jardunaldiari gaur emango zaio hasiera Irungo Urantzu pilotalekuan, eta igandean amaituko da Gasteizko Hogetan, eta gaur Zabala eta Martija, Larrazabal eta Mariezkurrenaren aurka arituko dira. Egia esan, partida bikaina, ahal handiko 4 pilotari esango dugu, baina 3 bereziki ahal aparteko ahala dutenak. Hemen Larrazabal eta Mariezkurrena hartuko ditut favorito. Jon Mariezkurrena partida gehienetan dominatzen ari da, astea kostatzen zaie, baina bigarren zatian Berriozarko atzelaria markatzen ari den desberdintasunak aipagarriak dira, inolako zalantzari gabe, pilota oso urrun jartzen du, frontisa bikain baliatzen du, eta horrek, batetik Zabalari boleaz eta bere joko nahasgarri hori egitea ekidin diezaioke, eta bestetik noski Martija sufriarazi lezake horrek, eta Larrazabal eroso jokatzen aritzera bultzatu ezta. Hala ere, Zabala sekulako txapelketa egiten ari da, lan zikin asko egiteaz gain asko asmatzen, defentsan ere fin, eta oso zaila da Zabala eta Martijari tantoak sartzea. Partidaren batean edo bestean Zabalari, nabaritu dizkiogu, zenbaitan kazulo, baina oro har txapelketa bikaina jokatzen ari da Naiarako aurrelaria, eta ea zer gertatzen den partida honetan, baina Larrazabal eta Mariezkurrena favorito. Bihar Igarondon, Idiazabalgo Igarondo pilotalekuan, Jaka eta Iztueta, Etxeberria eta Rezustaren aurka. Etxeberriak eta Rezustak galdu ezkero jada kanpoan leudetike, matematikoki, lehen ez dugu esan, baina Rekalde eta Bikuñarekin ere berdina gertatuko litzateke, naiz eta ez batean eta ez bestean ez dagoen euren esku playoffetara sartzea ere, partida guztiak irabazi beharko lituzkete, baina ez legoke euren esku hori gertatzea. Eta hemen horregatik Jaka eta Iztueta ikusten ditute favorito. Denetik izan dute txapelketan zehar Jakak eta Iztuetak, martxelegatzean batzuetan egurra eman eta garaipen garbiak lortu dituzte, beste batzuetan berriz gehiago sufritu behar izan du Tolosako atzelariak, eta aurrean Jaka apur bat Iztuetaren nagusitasunaren baitan menturan aritu da. Egia da Iztuetak nagusitasuna erakutsi duenean Erikek tantoak erraz amaitu dituela eta oso fin aritu dela, baina bestalde abagunerik ez duenean eta kosta egiten zaio Jakari defentsan, eta ez baita, beste zenbaitek duten defentsa ez baitu Jakak, eta alde horretatik atzean Iztuetak dominatu egin beharko du, Rezusta aurrean Jakak abaguneak izan ditzan, gainontzean Peiok aurrean ere min handia egin baitie zaioke. Gernikan bihar baita ere, Elordi eta Zabaleta, Laso eta Albisuren aurka. Hemen Laso eta Albisu hartuko ditugu favorito, nik uste egiten ari diren txapelketarekin beti favoritoaren etiketa hori jartzea irabazi dutela Lasok eta Albisuk, eta biharkorako ere alaxe ezarriko dut. Atzean berdintasuna izango da nagusi nik uste, baina aurrean Unai Laso aparteko mailan ari da, joan den astean ez zuen jokatzerik izan, Peñak ordezkatu zuen, baina Jon Anderrek partida antologikoa jokatu zuen, eta ikusiko dugu aurrean Laso zer moduz itzulien, nik uste ongi indarberrituta erabat, eta horregatik Elordiri min egin liezaioke, Zabaleta deseroso jokatzera ere bultzatu sotamanoarekin, eta botez pilota luzatuz Laso eta Albisu favorito hemen. Eta igandean Gasteizko Hogeta pilotalekuan berriro ere Jon Ander Peñak ordezkapen lanak egin beharko ditu, izan ere Altuna eta Ezkurdia Peña eta Imazen aurka arituko dira. Artolak lehengoa min hartu zuen Donostiako Atano 3. pilotalekuan, ez du jokatzerik izango igandean Gasteizen, eta horregatik Altuna eta Ezkurdia ikusten ditut favorito hauentzat, bientzat da funtsezko puntua, irabazten duena
hortxe 6. postu horretan kokatuko baita eta galtzen duenak hurrengo 2 partidak irabazi eta gainera bere esku ez izatera ere eduki baitezake, arrisku hori, sailkapena bere esku ez izatea, eta ikusiko dugu, baina hemen Altuna eta Ezkurdia ikuste dituz favorito. Egia da, lehen itzulian Imazek Ezkurdiari oso ongi jokatu ziola, ea, oraingoan ere dominatu dezakeen, hortikan pasatzen baitira Peña eta Imazen aukerak, Imazek nabarmen dominatu, atzean Ezkurdia sufriarazi, eta aurrean Peñak, abagunea luke, eta ederra litzake Peñarentzat, Altuna eta Ezkurdiari 2 astean jarraian irabaztea. Kasualitatea da, ez zuke nahiko, baina halaxe gertatu zaio eta ederra litzake. Kontua kontu, ea zer gertatzen den jardunaldi honetan, guk gero itzuliko gara Zabalak eta Martijak Larrazabalen eta Mariezkurenaren aurka jokatuko duten norgehiagoka horren analisiarekin.